Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started doing the things you used to do. As I was motivating over the hill, I saw Maybelline in a coupe de ville. A Cadillac rolling on an open road, nothing out to run my V8 A Cadillac doing about 95, moves bumper to bumper, rolling side to side. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the things you used to do. A Cadillac pulled up to 104 before it got hot and wouldn't do no more. Badira 5 arrazoi bertutetsu jokatzeko. Eta 5 arrazoi badira bekatuan aritzeko. Badira 5 arrazoi pozari eusteko. Eta 5 arrazoi badira oinazeak jota erortzeko. 5 arrazoi badira berbetan igeri egiteko. Eta beste hainbeste behin betiko isiltzeko. 5 burua botatzeko. Eta 5 bizirik irauteko. Badira 5 arrazoi 1000 kilometro korritzeko. Eta beste hainbeste lekuan geldi geratzeko. Galdera bakoitzak badu bere erantzuna. Baldin eta hutsune bat badago, dena dago hor. Zeruaren urdinean, dena zabalik. Desagertu ziren lainoak. Oraindik agertzean daudenak. Denak hor, hutsune urdinean, zabalik. Ongi etorri guztiok, eskerrik asko gonbitzeagatik eta egoteagatik gurekin momentu honetan. Eta ez naz enroiatuko gehiagi, bale? Ni bakarrik esango dizuet zergaitik gauzen hemen. Ze hau berria da guztiok, bueno, guretzat be, bai. Iaz izan zen, lehenengo aldia ekitaldi bat egin genula, oso sensilloa, institutoan bertan. Pixka bat igual txikia geratu zitzaigun, baina, bueno, honen, ez dakizan esan, esperientzia izan zen. Bueno, badoaz ikasleak 7 urte, bueno, 6-7 segun errepikatzaileak da, baina, 6 urte demagu, urte pasatu eta bezala institutuan, ematen diogu nota, gagu, badoaz, eta triste geratzen zen kontua. Beraz, erabek izan zeo zer egitea, bai? Eta iaz izan zen leheneko esperientzia. Eta polito bazan ere, dena izan zen irakasleon beharra esateko agurrak. Baina, orain honetan, ikasi dugu eta erabaki dugu guztion artean egitea agur berezi bat. Beraz, egongo dira batzuk, agurrak bako da dela, dantza egiten, beste batzuk musikarekin, beste batzuk, bueno, positza egiten, así que danetarik izango dugu. ¿Vale? Bueno, euskaraz ez dakizun entzat. Pues bienvenidos a todos, muchas gracias por acercaros aquí y estar con nosotros hoy.
y comentaros un poco pues, la necesidad que teníamos de despedir a los alumnos que después de 6 años en el instituto, pues hasta hace bien poco les decíamos adiós y se iban sin más. Entonces, bueno, surgió la necesidad de hacer algo diferente y el año pasado empezamos haciendo, pues bueno, un acto muy sencillo en el instituto que se quedó pues pequeño por el espacio y por todo, y este año pues lo hemos hecho un poco más ambicioso y queriendo además que todo el mundo participe, padres, madres, alumnos, profesores, incluso algún alumno que ya ha marchado, ¿vale? Bueno, pues hasiko naz, beti pasatuko dira jende asko eta bakoitzak kontatuko digu gura dagoena, ¿vale? Orain datoz bertsolariak. Eta bertsolariak izango dira Andere, Txaber eta Sibi, ikarriak dira. Venga, txalo bero bat. Denbora aurrera doa, ta ez da gelditzen, ezin gara ez parau jartzeko pentsatzen, etapa berri bat da hauzeazken baten, lagun zarrei agur berriak aurkitzen, gure mundu txiki hau beti dau biratzen. Gure mundu txiki hau beti dau biratzen. Taktika bat dut buruan, unian bizirauteko, irakaslei kasu egin, azterketak gainditzeko, titulua eskuratu, ingurukoak pozeko, baina nahi duzuen hori landu eta ikasteko, klase ofizialetatik kanpora askoz hobeto. Klase ofizialetatik kanpora askoz hobeto. Bizitzan beste etapa bat da, momentuko azterketan, hasiz ikasiz eta nahasiz, formatzen gara kolpekan, naiz eta zaila pintatzen duten, zuen garaian oreka, kalifikatzen dena ahaztu, egituratzeko meta, eta denbora eskutan hartu, betiko joaten da eta betiko joaten da eta.
Da orain, bigarren batxilergoko ikasle batzuk dantza egiko da. La segunda canción del CD. Todavía tendrá que prepararse. Desenchufar la máquina seguro. Le hago una patada. Hay que un curro de la hostia toda la tarde para que venga alguien que me desenchufa la máquina. Seguro. O algo la pasa.
batzuk dantzan, batzuk bertsoak, badirudi niri tokatzen zaidala berba egiten. Hemen zagozin batzuk, joko gaitzik ezin da ikusi, baina egongo zari pentsetan, zozer esan baino bedala esatea ea gainditu duzuen edo ez da. Biharko txiko dugu suspensea. Suspensea ez suspensoa, Bueno, zozo prestatu dut segontzako eta, irakurriko dut. Uste dut zehatzagoa izango da, gustatuko litzaidake improvisatzea, baina ez naz showman bat, eta ez naz ausartuko horretara. Institutoa sortu zenetik, zarete 13. promozioa, eta iaz hasi ginen agurra egiten gaurko moduko zeremonia batekin. Gogokoa izan dugu, eta zergaitik ez gogoak dinoenari kasu egin diogu. 6 urte gutxienez egin dituzue institutuan, 12 urterekin sartu zineten, eta hemen zagozie 18rekin, edo ia 18rekin, bat egongo da gehiago duena, nagusituta biztan dagoen bezala. Institutuan lagunekin, irakasleekin eta ez irakasleekin, guztiekin forma eman diozue zeuen nortasunari, bai zati batean bintzat. Irakasleekin zentratuko naz. Aurten ere, irakasle bakoitzarekin pilo bat ordu egin dituzu. Zelan bete ditugu ordu guzti horiek, zelan konpondu garen, guzti hori zuokin joango da hemendik. Egia da, ordu asko rutinaren bidetik joan direla. Zenbat alditan ez duguz ikusi ikasleak aditsurak egiten, burua beste nonbaiten dagoela, begiak loguragaitik ez arratzeko ahaleginak egiten, uste dut hori batez ere nirekin gertatu dela sarritan, baina tentsio handiko momentuak ere egon dira, eta zergaitik ez esan, emozionatzeko tartetxoak ere bai. Nik behintzat bizi izan ditut honakoetan bezala. Galdera zorrotzak entzutean, aurpegiak interesarekin piztuta ikustean, zerbait berria deskubritu duzuenean, klasearen ritmoa hobetzen doanean, ikasle batzuen hobekuntzarekin, baina batez ere, gehien ikutu nauena, da sarritan duzuen komunikatzeko era kutsagabea, zuzena eta garbia. Sinestu egia da. Ez dakit, aztertu duzuen inoiz klase bat zer den. Aztertu duzuen inoiz? Klase bat, lapiko bat. Praktikatzen dut, lapiko bat. Osakin pilo batez beteta. Interesa, nagiak, gogoa, beldurrak, ansietatea, almenak, ezintasunak, aspergura, motivazioa, desmotivazioa, norberaren preokupazioak, joan da etorri, disgustoak, posak, nervioak, haserrea, maitasuna, itxaropenak, nekea, logura, gozea, eta guzti horren erdian egosi behar duguna. Historia, matematika, euskera, filosofia. Hori da irakaslearen desafioa. Bideratzea eta orekatzea guzti hori. Eta hori egiten gauden bitartean, zuon energia guztia, energia gaztea, gugandik pasatzen da. Guk eman bai, baina hartu ere egiten dugu. Gehiago esango du, ikasi egiten dugu zuongandik. Izan ginenarekin lotuta jarraitzeko aukera dugulako, eta zergaitik ez esan, transmititzen duzuelako helduek zer egiten eta zer ez egiten ari garen gaur egun. Eta honako hau,
Eta horako hau, hemen dagozen ama eta aitantzako. Nos habéis traído con 12 años lo mejor que tenéis en casa. Creo, vamos. Y después de 6 años, aquí os los dejamos. Hemos hecho lo que hemos podido y sabido. Este es un trabajo en el que uno, si se lo propone, puede sentirse muy útil y en el que sutilmente se puede influir en las siguientes generaciones. Voy a aprovechar esta despedida para darles, si me lo permitís, ¿usted, Diego? Algo que otro consejo. Son, creo que solo 5. Si tenéis alguna idea, me gustaría veros para decirlo, pero no. Si tenéis alguna idea clavada dentro, algún proyecto, algún oficio, alguna cosa que creáis que tenéis que hacer, no perdáis el tiempo, ir a por ello. No tengáis miedo al esfuerzo y al fracaso. Poner curiosidad y entusiasmo en lo que hacéis y todo irá solo. Jakin minarekin gozoa egiten da nekea. Uste dut, honetaz gelan behin baino gehiagotan hitz egin dugu. Sé que vais a luchar por lo que es vuestro, pero hacerlo también por alguna causa justa. Escoger una, hay muchas, porque todas valen para no hundirse o perderse en el egoísmo. Ser sencillos siempre, sobre todo cuando os vaya bien. Eta azkenik, ez ahaztu duzula, hemen duzula, herri eta kultura bat. Eta horren erdia gure euskera. Eta horren seme edo alaba zara. Ikusten duzue, nahiko laburra izan dela, eta galderaren bat badagoaz dalako ulertu egin alduzue. Ez ditut ikusiko eskuak, baina zuek altzatu. En este rumbo a lo desconocido, en el que van a entrar vuestras hijas e hijos, queremos desearles muchísima suerte. Que la vida pasa rápida es una frase que hemos escuchado y repetido muchas veces. Pero es también cierto que si te toca vivir adversidades, malas rachas, y ves que las sensaciones tristes te van dominando, entonces todo puede empezar a ir más despacio. He escogido un cuento breve de la cultura budista que puede ayudar a entender esto mismo. En una aldea, empiezo con el cuento, En una aldea había un anciano que vivía con su hijo muy joven.